kontzeptu hori jende interesgarria. Hori ere jakiteko moduko da. Bai, jenderi igual pelota joan da. Pelota joan, kote bat, baina, ojo. Goienan, duela gutxi egin dela zenbait urte egin zuten, goiena honek ez taldean inkesta bat, ez? Eta oso inkesta, nola baita, gehiago pertsonatxeta eta, bueno, audientzia ardatzak zuten, jendeak zer nahi duen. Eta, bueno, gauza batzukin harretuak edo ziren, ez baina, bueno, hori zer eskain. Dena, segun eta zer, eskain eta, ez din dugu nola baita morroa sustatu edako pintzibi bat matun da. Baina, bai, jenderik gehiago bai entzun. Nik daukadan sensazioa da, ez digula behar beste entzuten, kasu dute. No da, itxaso falta da, baina hala ere, zuetako norbait galderaren badauka, komentarioaren baldin badauka, ontsa da zuen txanda, ez dela, zerbait